Maite Artajo argazkilaria, teknika digitala eta analogikoaren arteko ezberdintasun eta zubiak bere ikuspuntutik azaldu dizkigu. Zinez taldea, izan ala ez izan azken EPEa kaleratu du azken hilabetetan. Azken proiektu honen sormen prozesua nolakoa izan den ezagutuko dugu. Ni Maite Artajo naiz, Iruñerrikoa, vale? Eta ni argazkilaria eta zuzendari kreatiboa naiz. Eta, urtez askoz, jarraitzen dizkiate pertsonak eme bankukie bezala ez izenarekin ezagutzen didate. Txikitatik, marrazten hasi nintzen, tipiko. Eta gero, ni banekien, 12 urterekin, batxillergo artistikoa egin nahi nuela. Eta, batxillergo artistikoa egin nuen, hemen Iturraman. Eta gero, diseinu grafikoa ikasi nuen. Pizkat, deskarte. Baina, era lo que se llevaba en aquel momento. Diseinu grafikoa ikasi nun, baina, egia esan, nik 16 urterekin hasi nintzela argazkiak egiten. Eta orduan, paraleloki egin dut diseinu grafikoa eta argazkilaritza. Eta azkenean, uste dut, bien nahasketa eraman nauela zuzendaritza kreatiboa izatera. Ni etengabe evoluzionatzen duen pertsona bat naiz, eta uste dut horrela jarraituko dudala. Nik orain dela, uste dut, 15 urte edo, hasi nintzela egunerokoa egiten, eta bertatik atera nuen Gersbaigel, bale? Eta geroago egin nuen rara proiektua, izan zuela, kriston arrakasta. Behintzat niretzat bai izan zuela. Eta gero, hori da gero, hasi nintzen emakumeen irudiarekin lan egiten pilo. Eta uste dut horri esker gero beste proiektu batzuk etorri zaizkirala, ez? Adibidez, urte honetan, Nafarroa Gobernuarako martxoaren 8ko kanpaina egin nuen, eta nirentzat hori handia izan zen. Eta gero ere, joan den astean bukatu nuen zer largometraia, eta bertan egin nuen argazkilari zuzendaritza. Eta orain ere, Txika sobresaltoren bigarren bideoklipa bukatu dut, eta bertan egin nuen zuzendaritza Leire Estebanekin ere. Nik argazkilaritza analogikoa egiten dut, niretzat prozesu motela delako eta asko gustoko dut zergatik, argazkilaritza analogikoa limitea dauzka, ez? Eta adibidez, argazki kantitatearekin. Eta hori zer egiten du, argazkiak egiten ari zarenean, pixkat pentsatu gehiago argazkia. Adibidez, argazki kantitatearekin lan egitea ez da berdina digitalarekin ateratzea, egin dituzu 1000 argazki, eta analogikarekin eramaten baduzu garrete bat badira bakarrik 36 argazki. Orduan horrekin badaukazu limite bat, eta hori uste dut nire favorean jolasten duela. Niretzat. Nik azkenaldi honetan formatu erdiko kamerarekin lan egiten dut, baina nire kamera fetitxe bada Pentax MZ-50 dela nire aitaren kamera, beti izan da nire aitaren kamera, eta horiekin lan egiten dut, baina
Konfesatu behar dut, ze urte honetan hasi naiz digitala ere egiten. Publizitatea egiten ari zarenean, bezeroak beste gauza batzuk eskatzen dizute, eta nik beti saiatzen naiz analogikoa sartzen, baina batzutan bestearekin ere lan egin behar dut. Eta laborategia ez dut, oraintxe bertan, nire frogat eta nire gauzak egin ditut, noski, baina, ja nago puntu batean ez daukadala denborarik. Agian, beste momentu batean hartuko dut berriro, eta bertan egiten, haré mis pruebas, pero es que ahora mismo. Nik nire frogak egin ditut etxean, baina gehienetan eramaten dut kamerara edo, Bartzelonan. Adibidez, formatu erdiko argazkiak ezin dituzu hemen errebelatu Iruñan, ez baduzu laborategirik. Eta eraman behar duzu Bartzelona da, edo Madrilera, edo, pixkat garestiago da, baina tira, pena merezi du batzutan. Argazkilaritza analogikoa badauzkazu diapositibak edo karrete normalak, formatu erdiko karreteak, baina, argazkilaritza analogikoa diferentzia da, ze zuk ez daukazu sentsore digitala, badaukazu pelikula dela hauxe, eta orduan ateratzen duzunean, atera behar duzu kuarto oskuro batean, un kuarto oskuro, eta bertan likido batzuetatik pasa behar duzu negatiboa, eta horrela positibatzen da argazkia. Tonalitate beroagoekin, edo, bada algo un poco complicado. Kolorea egiten baduzu. Txuri beltza egiten baduzu, errezagoa da. Nik ez naiz ailegatzen leku batera eta egiten ditut argazkia eta listo. Nik beti egiten dut proiektu osoa. Pentsatzen dut set ideia, arropa, makillajea, argi lana ere, eta argi eskemak, eta guzti hori prestatua daukadanean orduan egiten ditut argazkiak. Hasteko norentzat eta zertarako diren argazkiak jakin behar dituzu, noski. Ez da berdina talde bati argazkiak egitea edo publizitate lan bat egiten baduzu. Hori lehena. Eta gero, adibidez, musika talde bati egiten baditut argazkiak, lehenengo beraien buruan nola ikusten dute jakin behar dut pixkat, eta horrekin hasten naiz gero ideia kreatiboak sortzen, batzutan koloreak bilatzen, erreferentziak edo beste talde baten beste argazki lanak edo, bale? Eta gero guztia jartzen dut mood board batean, eta horrekin saltzen dut nire egin behar dudan lana. Eta gero, set ideia montatzen dut, argiak eta guzti, eta gero jaten naiz argazkiak egiten dut beraiekin. Eta, beti saiatzen naiz, niretzat oso importantea da kamera aurrean dagoen pertsona erosoa sentitzea. Eta, hori. Asko gustoko dudana da argazkiak gain jartzea, baina kamerarekin, ez edizioa gero ordenagailuarekin. Hartzen duzu karreta eta, trabatzen duzu eta gero berriz egiten duzu argazkia eta horrela solapatzen dira bi irudiak, bale? Hori asko gustoko dut, ere egin ditut film sub argazkiak. Eta, hori asko gustoko dut, baina, es como pura experimentación, bale? Niretzat dira lan horiek, ez dut inonentzat hori erabili. Baina, oraintxe bertan, finkatzen ari naiz gehiago nire lana argiarekin jolastea eta hori niretzat oraintxe bertan interesgarriago da. Eta hori, baina, beti nago gauza berriak frogatzen, eta hori ematen dizu gero teknika gehiago, proiektuak egiten dituzunean edo, badauzkazu teknika gehiago lan egiteko. Behintzat, modelo profesionalekin lan egitea asko gustoko dut, es una gozada. Ailegatzen da eta da superkomodo, da super erresa. Baina, proiektuen arabera, niretzat emakume errealitateekin lan egitea ezinbestekoa da. Beste gauza batzuk, nik adibidez beste gauza batzuk
ikusten ditut, eta ez dakit, mugimendu, eta, osea, pues dena errealagoa da, ez? Eta nire eskaintzen didana da, pues, osea, niretzat argazkilaritza nire hitz egiteko modua da, osea, tal cual. Niretzat argazkilaritza denbora gelditzeko tresna bat da, bale? Ez niretzat, gizartearentzat, osea, nik ikusten dudan moduan, bale? Eta listo, osea, badaude argazkilari mota asko, osea, esken ez da berdina, ez dakit, Ukrainian badagoen reportaje bat argazkiak ateratzen, ze moda egiten duen pertsona bat, edo ez dakit, edo lagun batzuek badaudela selfieak egiten, edo zure bidean jartzen, osea, bizitza zure bidean jartzen duena bat egitea, ez? Eta nik adibidez, pues eso, proiektu oso ezberdinak ditut, baina askotan adibidez diseinatzen ari naizenean eta argazkilaritza beste leku batean uzten dudanean, hori egiten duzunean niretzat oso aberasgarria da, eta azkenean pues, laguntzen zaitu beste ikuspuntuetik egitea, eta bueno, pues, zure parte kreatiboa ez hiltzeko modu bat da ere, bale? Adibidez, azken urte honetan zinematografista gisa lan egin dut, bale? Eta gustuz ere egin dut hori, bale? Beste lan bat da, bale? Eta ezberdina da, baina gero argazkilari proiektuak izan ditudanean, beste freskotasunarekin hartu ditut, eta gustorago lan egin dut horrekin. Orduan, pues niretzat ezakit. Pues a ber, amets asko dauzkat, baina ez dakit. Osea, agian bihar deitzen didate publizitate totxo bat egiteko, pues jo que sepa, una marka top, edo beste gauza, eta horretatik zerbait kasiko dut, seguruanik, nire lan pertsona egiteko, edo beste lan batzuk egiteko. Orduan, pues, que fluya. Pues gu zinez taldea gara, sortu ginen 2021 urtean, eta taldea osatzen dugu June Txibite, jotzen duela gitarra eta ahots nagusia. Gero Ainara Gorostidi badela ere ahots nagusia, badaude bi. Gero Ekaitz Larraia jotzen duela gitarra ere bai. Gero Asier Murugarren bateria, Aimar Jimenez teklatua eta sinteak, eta ni Aritz Arteaga basua. Eta gero Aimar eta biok egiten ditugu ere bai koroak. Seiak batxiller eszenikoa ala hitz institutuan, eta hor ezagutu ginen, eta hori, hau zaudela juergaz edo nos hacemos un grupo, taldea egitea erabaki genuen. Elkartu zineten hasieran June eta zu, uste dut. Egin zuten June Ainara eta Muruk Juneren abesti bat ala hitzen, eta
esan genuen, hau bandarekin guai egongo litzateke, eta hortik atera zen idei nagusian ikuste. Hori, azkenean bilatu gitarra elektriko bat, basu bat, ez dakit zer, azkenean horrela sortu zen. Pues lehenengo ensaioa izan zen Alaitz Institutuan, musika gelan, eta hori, elkartu ginen ekainan uste dut, egin genuen ensaio bat, eta gero egon ginen uda osoan ensaiatu gabe. Eta gero ateratzen zitzaigun kontzertu bat azpila gainan, eta orduan ja jarri genituen pilak, eta esan genuen atera behar ditugu abestiak, ja bateko lehen kontzertua. Eta hori, hasi ginen ensaiatzen Arrobin, Antsoaingo gaztelekuan, bertan Arrobin. Eta eman genuen kontzertu hori, hasi ginen abesti gehiago sortzen, 8 izan arte, eta gero grabatu genuen gure lehenengo diska, deitzen zela Burua Usteak, eta grabatu genuen Sima Estudioan, Ibai Osinagarekin, eta hori, eman genituen aurreko udan nahiko kontzertu. Gero, udazkenean egon gara nahiko geldi, baina prestatzen abesti berriak, Gabonetan grabatzeko EP berria, eta aste honetan aurkeztu dugu, eta hori ja udari begira baditugu kontzertu gehiago EP hau aurkezteko. Batez ere, hasi ginenean zen pandemia momentu bat, eta ez ziren ateratzen orokorrean kontzerturik, ez da jende famatuari, ez da eserri. Orduan, bai hasi ginela genituen 4 abesti eta hasi ginen bertsio nahikorekin, baina ikusi genuen zerbait saldu behar genuela edo zerbait peinako bentzitzeko, en plan, gu deitzeko. Zeren ez bazituzten ia kontzerturik egiten eta famatua zen jendea ez bazituen kontzerturik, gu bertsio talde bat izanik, hori, behar genuen zerbait jendeari eskaintzeko gure apropioa zena, hala bai. Gaude, EPEA esaten duen moduan, dela izan, ala ez izan, da izenburua. Gaude bilatzen soinu propio bat, desberdina dena beste taldeekiko, experimentatzen ere bai. Ez dakigu, azkenean lehenengo diskan, egin genuen azkar zerbait atera behar genuelako eta ala atera zelako, ez ginen ia zentratu soinu propio batean edo, izan zen, lo que salga. Eta honetan bai bilatu izan dugula gehiago jolastu eta gauza gehiago sartu, baina ez dakigu oraindikan zeren ere sinten mundua eta hola da nahiko poperoa, beti joaten zara arat sinte batekin, baina ez dakit, bilatu nahi duguna hori, desberdina den musika bat egitea, berria, eta ditugun instrumentuekin no caer lo de siempre ere. Bai. Orduan gaude hor ikusten ea disko honetan atera duguna den nahi duguna luzaroan, edo ez. Ikusiko da denborarekin. Hori, azken diska esan daiteke soinua dela pixka bat nola organikoagoa, dauka, hori, ez ditu sinteak adibidez, ditu piano batzuk eta soinu ezberdinekin, baina ez dauka orain bezain beste sinte edo horrelako martzianadak esan daiteke. Eta hori, orain ari gara hori, Aimarrek esan duena. Bilatzen gure soinua, ea hori den berez nahi duguna edo esperimentu bezala, hori da. Printzipio batean bakarrik grabatu behar genuen abesti bat,
burutik ekin hori geneukan super argi, Bai. direlako lagunak eta artistas. Eta hori eta grabatu behar genuen eta jarri zen bateria gaixorik, orduan ja mugitu behar genuen grabatzeko datak jaten zitzaizkigun asko. Orduan esan genuen, egingo ditugu beste 3 kantu, 2 genituela Jun eta biok eginak. Eta esan, hori, beste 3 kantu eta esango diegu ibilbedi eta eskabian saietuko gara, nos tiramos a la piscina. Eta hori, erabaki genuen baietz. Eta hori, esan genien ibilbedirekin azkenean grabatu genuen Ibai Osinagarekin lehenengo diska, orduan geneukan berarekin harremana ja. Eta eskabianekin geneukan lagunen bat eskabianen, baina hori. Egia esan ez genuen espero baietz esatea. Baina izan zen, nos han dicho que sí, esan digute baietz, eta de repente hori. Hartu genuen Josu Erbitirekin grabatzeko Erbiti Estudion, eta hori, ja hasi zitzaigun joaten la cabeza, eta hori. Nik ikusi nuen nola jaintzi arte kontzertu batean, oraindik ez zuela ez da diska atera sinteaekin, eta esan nuen, sartu aldira sinteak sin ser algo elektroniko. Eta hor ja esan nien, sinteak sartuko ditugu, no seke. Eta hor experimentatzen, eta hori gero ja hori, sartu ginen Josurekin, etorri zen ere Erik Deza, gula untzera, eta hori, grabatu eta atera. Egon gara denbora nahiko ezin atera, burutik atera zuelako lehenago, utzi behar genuen margen pixkat. Hasieran sortzen dute Aimarrek eta Junek. Hori, epe honetan adibidez sortu dituzte 2 bakoitza. Eta gero joaten gara ensaiatzera eta hor sartzen ditugu gauzak edo aldatzen ditugu gauzak nolabait moldatzen ditugu gure estilora. Baina hori, lehenengo lagina esan dezakegu Aimarrek eta Junek sortzen dutela. Normalean egiten dugu letra, gero melodia jarri eta joaten gara gitarra eta hotsarekin. Eta gero ja montatzen dugu banda osoarekin. Gara nahiko, gure musikan nahiko iruñerrikoak. En plan, entzuten dugu asko iruñerriko musika dagoela pila bat, eta pila estilo, eta oso ona gainera, eta hori. Baita ere ditugu iruñerritik kanpo, obviamente, baino hori, burutik eskabian eta ibilbedi grabatu dituztenak, gero zer gehiago. Egia da ere, gaudela 6 taldean eta bakoitza gara estilo aldetik nahiko ezberdinak. Entzuten dugu denetarik, bakoitzak baditu bere gustoko estiloak, eta orduan gertatzen da nahasketa bat nahiko kuriosoa, ez? Azkenean nahazten ditugu estilo oso ezberdinak, ze bakoitzak baditugu gure influentziak, eta hori. Nahiko heterogeneoak gara zentzu horretan. Izan zen diska atera eta 2 kontzertu, bideokliparekin berdina, super askar eta hola, baina ondo. Bainera, Iruñerritik aterako garaia. Hori da. Orduan, ondo. Guri, batez ere June eta bioi egiten ditugula letrak edo da
barruan duguna botatzeko izan daiteke kezka bat, buruhauste bat, egotea enamorau, edo zer gauza da ateratzeko barruan daukaguna, eta sin más. Eta gero beste hori, ez dakit, gustora egotea, ez dakit. Bai, azkenean musikak hartzen du nik esango nuke gure bizitzako esparru gehienak. Azken finean, edozer egiten dugunean nik gutxienez jartzen dut musika, ez dakit, gero ikasteko baita musika ikasten dut, ez dakit, edozertarako nik musika erabiltzen dut. Ez dut imaginatzen musikarik gabeko bizitza, ez dakit. Eta gero gizartean depende pertsona, eta nola sentitzen zaren identifikatua musikaekin. Batzuk igual ez dute ez da entzuten letra, Claro. Baina melodiarekin sentitu aldira modu batean edo bestean. Baina nik uste musika gizartearengan duen, egiten duena da zerbait mugiaraztea barrutik, izan daiteke alaia tristea, nazka, ona ez dakit. Bai, azkenean musika adierazpen bat balio dezake edozen transmititzeko, kritika egiteko, zerbaitetara animatzeko edo zer gauza, azkenean ez dakit. Baina duela urte bat, apirilaren batan, egun bat beranduago, aurkeztu genuen diska, Barainainen. Eta egiten zuen kriston elurra, kriston airea, eta egin genuen patio batean, orduan. Egon ginen jartzen papel, film, kolumnetan, tapatzen moduren batean kontzertua egin ala izateko, eta desastre. Bai. Egia esan, superhotza. Atera genuen, baina hori egiten zuen kriston hotza, ezin genuen ez da hatzak mugitu jotzeko, izan zen nahiko kaotiko, baina bueno, aurrera eraman genuen. Eta gero, kontzertu politak, adibide, zoroitzen dugu Leitzan izandakoa, aurreko udan, eta oroimen polita daukago kontzertu horri buruz. Bai, gero parranda eta hori, parranda eta bai. Musika egitea igual beti, ez? Bai. Baina ezakit, ailegatuko da, ailegatu behar dena. Bai. Orain kontzertuak egitea, zabaltzea ahalik eta gehiena. Bai, orain gaude nahiko zentratuta EP berrian, aurkezten, eta hori momentuz ez dugu pentsatu hau eta geroz egingo dugu.